Debagoien darrak mundutik tarteko bigarren saioa astera goiaz, kasu honetan Beñat Barberena arrasatearra izango dugu protagonista, Txinako Hangzhou irixan duela 4 urtez geroztik, eta ea ba, zer kontainen dozkun. Beñat Barberena arrasatearra, zeu zaitugu bigarren gonbidatua, Gabon! Gabon, bai, Gabon. Ze moduz, hemen arratzaldeo, baina Gabon, ze moduz, dana? Hemen oso ondo, nekatuta, ja, hoberatzeke, baina ondo. Oso ondo. Esan behar da, Txinan zaitugula, ezta? Bai. Hangzhou irixan, edo Hangzhou, edo ez da izela esaten dan? Hangzhou esaten da. Hangzhou, hori da, oso ondo. Bueno, kontaba apur bat, Beñat, zenba denpora zoiaz bertan, zerk eraman zintuen ara? Bueno, hau ja laugarren urtia da. Hangzhouen hiri berdinean, ez nahaz mugitu Txinatik. Eta Saskibaloi proiektu batera etorri nintzen, eta oin irakaslean ez dela nabil. Oso ondo. Eta, 4 urte ja, badia urtetxo batzuk, ja herrialdera egokituta edo? Egokituta, jazta, ja txinatar. Eta hizkuntzia eta txinua, txinatarra, ze moduz bakitzu ja edo menperatuta edo? Bai, bueno, menperatuta ez, menperatzea zaila dalako, baina bai, nahiko txukun. Zezan, lehentasunetako bat, zeuretako? Bai, lur nintzenean, azkenean umiekin nintzen dolan, eta etxitzeko, ezteko umiak behar dozu hizkuntza, gure tresko. Oso ondo. Zer berezitasundako bai Hangzhou irixak eta bai Txinak berak? Konta apur bat herrialdean inguruan. Hombre, nire lehenko impresioa izan zen, ez nagoen espero Txina balako izan dira. Baina gira zen Txina oso herrialde. Gehien bat teknologikoki. Bai, gehien bat teknologikoki. Baina, bestalde, atzerritar bat ikusten dutenean, sorprendiru izan dira, ez? Orduan hori badako. Eta Hangzhou, egia zen oso hiriburu polita da. Provinziako hiriburua da, hiri hondietako bat, eta laku oso polita dauka. Eta, bai, izango da Hangzhoueko politzena. Gero, esan behar da baita, berezitasun moduan, Eiffel dorrian replikan buko bat badakola, ez da? Bai, bueno, txinoek dena dute. Eta Hangzhouek bertan dako Torre Eiffela dako Veneziako kaleen replika bat, orduan, bai, Txina badako, berezitasun horri badako. Eta, guztaren zatzu horko bizitzia edo ja 4 urtetan, inja ongoza baita eta... Bai, bueno, irakasle, oin arte entrenatzaile eta irakasle bilinaz, eta ontsa irakasleetan bakarrik ontsa sartu nazela, bai da bizitza lasaia ba. Aztenenetik ostiralera lan, azte bukarak libre, Euskal Herriko bizitza entzerako bat. Bestela Txinan, astia ez da gelditzen. Hora izaten da, astelenetik domekara eta jarraitzen da. Ez da inoiz gelditzen, ez hau azte bukaera finkorin. Orduan, oin behintzen lasaia, baina ondo. Eta, zein ja horko jan tipikoa edo apurtxo bat janan inguruan gastronomian inguruan inzeke berba, Beñat? Bai, bueno, Hangzhoui buruz, Txina dako 8 sukaldaritza famatu, eta Hangzhouekoa da bat. Eta hemen da gozoa. Hemen aberitzen dute soja asko. Orduan, lakua oso famatua da Txinan, joan bateko biletean agertzen da lakua da. Eta bertako arraina edo iten dutena sojakin. Orduan da tipo karamelizado. Agridulce jaten duguna Txinotan, hemen asko jaten da. Hau da, buena. Oso ondo. Eta Euskal Herrixas botaten duzu faltan, bakotzu hona etortzeko txurarik edo... Hombre, herrimina beti dago. Herrimina, puntuka beti egoten da. Euskal Herrian nagoa banintz, baina, bueno, bestela pare bat adizkuten urtean, aregintzena pare bat adizkuten, eta normali esaten da urte berri txinoa, ez dela oso fetxa ona, eta otsaila inguruan jauzten da, eta danok lanian egoten die, eta bestela gudan. Egute gisa aipatu ezu urte berri txinoa, ze hori danabe desberdin izango da, ez da baita? Dena desberdin. Eta nire eskola txino bilinguea da, orduan ez dako gabonik. Orduan gabonetan ez gara gelditzen. 24 lan eguna da, 25 uste tregua ematen duzkuela egun bat estrangeruei, baina ez da gelditzen. Eta Beñat raro egingo da, ez da hor gabonetan lanian zeu eta hemen familia gabonak ospatzen? Bai, bueno, azkenean ja laugarren urtia izan da, hori txutzen zare. Baina bai izaten da, garai oso politza familian egoteko, lagunekin egoteko,
batera ospatu gauzak, poteuak, baina, bueno, bai, bueltoko gare Euskal Herria, bueltoko gare. Hori, 4 urte ja Txinan, baina aurrez Arrasatetik kanpo egote zen lehenengo aldixea be ezta, konta apur bat, horra Txinan bukatu horretik nundik ibili zaren, apur bat saskibaloiak bultzatuta edo bideratuta? Bueno, Txinara azkenean bez saskibaloiagatik etorri nintzen, eta urtebete egon nintzen Zaragozan, 18 urtekin urte nintzen Arrasatetik, urtebete Zaragozan, 2 urte Castellonen eta urtebete Valentzian. Eta lehenengo 3 urteetan koinziditu nuen Txinan bizidan lagun batekin. Eta berak ireki zegoen akademia saskiologoa eta bere gatik etorri nintzen Txinara. Orduan ez da lehenengo aldea ez. Oso ondo, eta on ja ben Txinan egon da, zer egiten dozuan, zein ja zure egunerokoa? Hombre, egunerokoa egiz esan lan ordu desiente die, irakasletza da, baina Txinan egiz esan bete goten die gure eskolan bentzen proiektu asko da zabalik, orduan nahiko lankarga izaten aztian ziar, baina gero bizitza lasaian eskalagunakin egon, eskalagunakin batera bizinaz, euskalduna, Tolosarra, ane, bestela akaba egiko nau, eta bizitza hori, batera zinera jun, o gimnasioa jun, lagunak ditugu, lagunekin zoze hartu, azte bukeran baita gehiago, o bidaiatu, o relax pizkat. Eta horko laguna badituzu edo hemengo kuadrilla hori ez dut uste ongo danik, baina... Ez, baina, bueno, badakogu oriotar bat, oriotarako hemen jantxoen, eta baita Iruñako bat. Orduan, bueno, bentet euskaraz hitz egiteko aukera badakogu. Eta badakogu komunitaten nahiko ondisa, eta, bueno, diferente. Baina, gustora. Baina ez da kuadria bera. Kontzeptu hori ez dago, ez da? Eta horko txinuekin eta ez tegite horre jantxuko gentiekin eta harremanik bai, edo? Hombre, harreman gehiena izaten da, o saskibaloian jolasten duten txinoak, o eskolakoak. Ez dela hortik kanpo ez di oso normalean, ez di oso irekiak. Ez duten gure bizitza soziala, baina badaz, Bukatzen joateko galdetu gura notzuke bainat, aber ze pentsen zatzun, ez? Ireki berri dugun tarte hau, debagoiendarrak mundutik izeneko, apur bat munduan ziar bizizaren debagoiendarrekin harremanetan jarteko tarte hau. Oso interesgarri za. Egiz esan, jende ezauna da, zakite zaneken listana, baina bertan badaz izen ezaun batzuk, eta egia esan oso politza da ikustia, hau kanpoen da, honek kanpoan jarraitzen da, o kanpora urten da, orduan oso interesgarria. Oso ondo bainat, eskerrik asko zeu jantxou irixian biziten zabitzen guzti horren danan berri emutiatik, eta ondo segi eta izango dugu elkarren berri. Eskerrik asko! Ez horregatik, eskerrik asko zuen. Agur bat! Gero arte! Agur!